Zenbat alditan esan ote diot neure buruari. Laburu Ibarrak errege kopa jokatuko du bigarren B mailako liga 3. postuan amaituta. Lorpen handia lortu du talde moreak. Aurreko astean Guadalajaran jokatutako partidaren ondoren matematikoki ziurtatu zuen 3. postua Laburuk. Larunbat hontan jokatutako azken jardunaldian Kolo-Kolo txapeldunaren aurka bana berdindu du. Demoraldiari horrela amaiera bikaina jarriz. Partidaren berri izateko gurekin daukagu Joseba Balerdi, taldeko jokalaria. Ongi etorri. Kaixo, txaldeon. Demoraldi bikaina, demoraldi borobila, atzetik asko jarri dizkiokegu demoraldiari 3. postu hortan amaitu dezute, amaiera ere oso nahi izan da, pozik, ez? Bai, oso pozik. Nik uste aurtengo denboraldin batez ere erregulartasuna nabarmenduko nukela. Aurreko urtetan bai, ondo hasi izan dugea eta denboraldi erdia bitarte hor goian ibili izan dugea, baina ligako bigarren fase hortan norbait pixkat beraldi bat izan dugu, bajoi txiki bat izan dugu, eta orduan beti azkeneko jardunaldi bitan pixkat aurreneko postutatik urrun izan dugea. Eta urten oso erregularrak izan gara eta bukaera arte hor goian ibili gara. Erregulartasun horren ispilu izan dira, bigarren itzuliko datuak, bigarren itzulen partidu bakarra galdu dezute, 4 berdindu, beste guztiak irabazi, liga amaiera oso ona izan da. Bai, oso ona. Denboraldia hasieran galdituzkeo, ez genuen olakoik espero, eta pixkat esan dakoa. Lehenengo bueltan bai emaitza onak egin izan ditu aurreko urtetan, baina aurreko urteen alden, urteen bigarren zati honetan freskoago egon geha, eta nolait esateko ez zaigu hain luzein denboraldia, eta pixkat hortik etorri emaitzak. Sailkapena errepasatuta, Kolo-Kolok irabazi du liga, 70 puntu lortu ditu, San Juanek 74, zuek 3. postuan 71, Zierbenak 4. 57, Segorbe 56, izan handiko taldeak utzi dituzue atzean. Bai, oain denboraldi bukaeran, urte oson zehar horren goran ibilita, igual ez dugu hainbeste apreziatzen, baina garbi dago, Zierbena eta Segorbe bezalako talde gure atzetik geratu izanak, zerbait esan nahi dula, eta aurreko bik gure aurretik geratu dira, gauzak oso ondo dituztelako, eta pozik aurtengo denboraldiak. 3. postu horrek sari izango du, hasieran esan dugu, errege kopa jokatzeko aukera izango dezute hurrengo denboraldian, horrek esan ditu Ibarran, bigarren mailako talde batek jokatzeko aukera izan dezakeela, zozketaren arabera beti ere, sari bikaina da. Bai, zalantzai gabe, jakin bagenekin aurrenekoa gehatzea oso zaila dela, eta bigarren da 3. postu horri behidean geha, ia denboraldi guztian. Zehar, kontua da, errege kopa jokatzeko aukera dukela, eta zuk ondo esan dezun bezala, zozketa baten arabera, bigarren maila, eta gero bigarrengo fase baten, lehenengo mailan dago talde bat etorri daitekela Ibarra, nolait esateko eliminatori jokatzea. Hori ikusleentzat, herriarentzat, klubarentzat handia litzateke, eta hurrengo denboraldiari begira, ez motivazioa beste indar bat. Bai, zalantzai gabe, pixkat helburu hoi eta konpetizioi datorren urte hasieran jokatzeko aukera dezula jakiteak, beste poz bat emateizu, datorren denboraldia behi da. Ez hori bakarrik, zuk esan duzun bezala, Ibarra bezalako herri txiki batentzat, areto futbolean horren puntan dabiltzan talde batzuk Ibarra etortzeko aukera izate hori, beti motivazio estra da. Denboraldi bikaina eta azkeneko partida jokatu zenuten larun batean ere oso ona. Txapeldunak Kolo-Kolo zenukaten aurrean, bana berdindu zenuten, partidu lehiakor izan zen, ikusgarria, maila handikoa, zonakako defentsa atera zuten, kanpotarrek, atezen jokalariak ere aukera izan zuen beraien aldetik lehenengo zatian. Ez doiko eta ikusgarria, aipatuko nuke larun bateko partidua. Bai, ia da, bi taldeok gure helburuk beteta gentozela azkeneko partidu honta. Orduan, nolait esateko, etzeo presio puntu hoi, guko haindikan bigarren gatzeko aukera genukan, baina bi talde presio gabe batea ginen, eta bai zeola jokun, puxkat orgullo puntu hoi, guk etxen jolaste denun, beraiek txapelduna dira,
liga bukaera oso bukaera onain dute, baina ez dute galtzen bukatu nahi, eta hasieran bi talde pixkat igual konservadore xamarratea ginela, baina gero garbi gehatu ziren, pixkat atezen jokalaria atatzen dezuen esan edo partiduaren bilazoa zela, gu partidua amaieran berdinketa horrekin partiduan bilatea ginen, aurretik jarri ginen bat eta huts, baina gero beraiek ez zuen galdu nahi eta atentzen jokalaria atetzen duten eta nahiko azkar gola sartu ziguten da erakutsi duten beste behin zergatik gatu diren aurrenekoak. Bana amaitu zen partidua, baina aukera asko izan ziren bai ate batean, bai beste atean. 38. minutuan Javi Saldisek aurreratu zuen etxeko taldea. Lastima izan zen ez tailen egindakoan agian gola asmatutakoan gero ez ustea. Pena da, partidu bukaeran ez du gola sartzen duzu, eta handik oso gutxira beraiek sartu izana, baina neurri baten pozik egotekoa, talde honek jokatu dituen partidutan beti gutxinez 5-6 golek aldeko media bat du, eta lehengo larun batean belabietan gol bakarra sartu zuen. Pena da, aurretik jarri izana eta ez markagailuei eustea, baina oso kostiente gea puntu hori eta gol bakarra jaso izanak balio handia ematen diola larun bateko berdinketai. Hauxezena larun bateko partiduak eman zuena, ligak eman duena, berdinketa azkeneko jardunaldian txapeldunaren kontra, eta Laburuk 3. postu eta Errege Kopa jokatzeko aukera hurrengo denboraldian. Joseba Balerdi eskerrik asko hona etortzagatik, laburpen egiten laguntzagatik eta hurrengo arte. Mila esker ez du dei. Eta orain partiduaren amaieran entrenatzaileak jokalariek egindako adierazpenekin utziko zaituzte. Beroa jasan ezina da, baina gugan nekerik ez da, ez dugu sekula txedenik behar. Gaurkoan gara logora. La verdad que jugando contra Colo-Colo, que era el campeón ya de la Liga, un equipo muy fuerte, muy potente, que sabe todos sus, sobre todo, virtudes, juegan muy bien buen fútbol sala y una defensa zonal que siempre es complicado atacar. El resultado de 1-1, la verdad que para cómo ha sido el partido, que ha habido ocasiones por los dos equipos, yo creo que es un resultado corto. No me atrevo a decir que hemos merecido ganar ni que hemos merecido perder. El empate puede ser lo más justo con lo que hemos visto, pero bueno, se nos queda a nosotros la espinita de no haber podido ganar a Colo en el último partido en casa y haber dedicado un poco a la afición los 3 puntos y la victoria. Nos vamos muy contentos porque el empatar con Colo en el último partido pues es meritorio, nos vamos contentos y luego muy contentos con la temporada. El objetivo principal a principio de temporada no era entrar en Copa, sino estar lo más cerca posible. Y luego ya viendo que estábamos ahí, pues hemos querido entrar y lo hemos conseguido, estamos súper satisfechos. La plantilla ha hecho un año de chapó en los entrenamientos, los partidos, hemos competido muy bien y sobre todo en esta segunda vuelta solo hemos perdido un partido en casa contra Santurchi hace 3-4 jornadas y no hemos perdido ningún otro partido, ni fuera ni... Entonces una segunda vuelta de sobresaliente. Para nosotros, tanto para el equipo, los jugadores, cuerpo técnico, como para el club, el organigrama del club, es un premio muy bueno porque al final solo los 3 primeros de cada grupo de Segunda B se clasifican para la Copa del Rey y es un buen premio para el año que viene porque en la Copa del Rey participan los de División de Honor y los de Primera División, Segunda y los 3 primeros de Segunda B y poder jugar contra gente de categorías superiores pues es un premio muy grande. Y además que el premio es que si te toca jugar contra un equipo de categoría superior, jugamos siempre en casa. Entonces traer aquí a Ibarra un equipo de segunda división en la primera eliminatoria es, vamos, un premio para todo, para la afición, para la gente, para los jugadores, para poder disfrutar. Y si en el caso de que hagas un partidazo y ganes a uno de estos, podría incluso traer un equipo de primera división. Soñar es gratis y estamos dispuestos a soñar. Lehengo astean ja kopako sailkapena ziurtatu genuen eta gaur genekan txapeldun handia gure etxen jolasteko
Eta, bueno, intentzio garbikin atzaldu geha, ez? Irabazi nahi genuen, ondo bukatu nahi genuen pare denboraldia afizion aurren, eta nik uste partidu on batekin, aurretik jarri gera, eta azkenen empatatza lortu du, baina, bueno, sensazio gozokin. Hirugarren postua lortuta esango dugu urteko helburu nagusia bete deula. Urte hasieran esan baziguen hemen egongo ginela, hirugarren postuan ez genuen sinistuko edo, lan asko inberko genuela, eta azken hori ez, lana izan da oinarria, ez, lan asko egin dugu, eta azkenen iritsi geha azkenengo jornadara kopako sailkatze horrekin lortuta, eta azkenen opari politxa, ez, ekipo antzako, hainbeste ordu sartu ditugu elkarrekin, hainbeste sakrifizio, eta azkenen fruituak eman ditu.